Zaintzaren beharra, zaintza erdigunean jartzearen beharra, bizitza erdigunean jartzearen beharra, merkatua, lana, dirua dagoen tokian, zaintza bizitza jartzearen beharra. Bueno, horretaz entzuten dugu, hitz egiten dugu, eta horregatik nahi genuen pixka bat, nolabait agian eduk esate zuen horretan ez dakit gauzatzen, baina gauza batzutan praktika batzuk egiten eta teorizatzen, pentsatuz teorizatzea ere, noski beharrezkoa dela, eta teorizatzea eta hitz egitea ere praxi modua dela, ezta? Bueno, horretarako gurekin dugu Uzuri Aboitiz, Uzuri antropologoa da, eta Bartzelonako Unibertsitatean ikerlari dabil, eta bertan baita ere doktore tesia egiten. Doktore tesia hain zuzen egungo edo azken aldiko gure gizartean, ez da, esango dugu, mendebalde honetan jogaituen krisi ekonomikoak ze horren aurrean herritarrek ze estrategiak garatzen, sortzen ari diren horri aurre egiteko. Euskal Herriko Bilgune Feministaren barnean dagoen emagin formakuntza dokumentazio eta ikerketarako elkarteko kidea ere bada eta ekonomia feministan aditua. Eta bere hitzaldiak titulua oso argigarria da, ez da, zaintzak erdigunera, beraz, jakingo dugu zer esan nahi duen horrek, eta horrekin batera, horrek ze aukera, ze arrisku, eta ze galdera berri sortzen dizkigun. Beraz, Uzuri, ba, neduzunean. Eskerrik asko. Bai, hartu. Entzuten da? Bai. Arratsalde on guztioi, plazer bat da hemen zuekin egotea eta baita ardura bat ere, horrelako gai potolo bati eustea. Nik batez ere zaintzaren gaia landuko dut bere alde ekonomikotik, baina horrek ez du esan nahi zaintzaren dimentsio guztiak atrapatuko ditugunik, baditu beste dimentsio asko ere. Eta ardura sentitzen dut ere zaintzaren inguruan ikuspegi oso ezberdinak izan alditugulako, ez? Eta saiatuko naizena da aldik eta marko zabalen ematen, dauden debateak azalaratzen eta hor agian ba eztabaida interesgarri bat eta eraikitzaile bat izan dezakegu. Antolatzaile ere eskerrak martxan dauden proposamen eta praktika eraldatzaileen inguruko gogoetarako espazio bat sortzeagatik. Nik 40-45 minutu inguruko tartea daukat, zaintzaren utopiaren esparrua lantzeko, eta pentsatu dudana da, Loreak esan duen moduan, zaintzaren azterketa kritiko bat egitea, eta bat, beraz, datozen minutuetan, zentratuko nahi horretan, azterketa kritiko bat egitean, ez albo batean usteko, baizik eta zehazteko ondo zertaz ari garen, zaintzaz ari garenean, ze arrisku dituen, ze aukera dituen, eta alba da bagako batzuk edo kezka batzuk mai gaineratzeko. Vale. Azterketa hau egiteko erabiliko ditut batez ere hiru iturri, lehenengo iturria izango da ekonomia feministaren eta oroar teoria feministaren ekarpenak, eta hor uste dut oso zorionekoa garela, ze Euskal Herriko mugimendu feministak Euskal Herriko txoko guztietan eztabaida hauek eraman ditu herririk herri, eta uste dut ja Euskal Herrian nahiko eztabaidatu dugula honen inguruan. Bigarren iturri bat izango da ikuspegi antropologikoa, uste dut antropologiak gako interesgarri batzuk ematen dizkigula ekonomiaren adiera zabaltzeko, eta ditugun material etnografikoak ere ohar interesgarri batzuk eman aldizkigutela zaintzaren gaia ulertzeko. Eta hirugarren iturria izango da mugimendu feministaren, zehazki bilgune feministan, zaintzaren proposamena jasotzean edo lantzean, praktikara eramaten izan ditugun kezkak, arazoak, estrategiak, ez, hori dena, ba, hortik ateratako irakaspenak. Orduan, hiru bloke nagusitan banatuko dute aurkezpena, lehenengo azterketa analitiko bat egingo dut zaintzaren inguruan, ez dut jendartearen deskribapen empiriko bat egingo, baizik eta pentsamendu ekonomiko feministaren garapen bat azalduko dut, zertaz ari gara zaintzaz ari garenean,
guztio gauza berdinetaz ari gara, ze ikuspegi ezberdin daude, eta horretarako ingo dudana da zaintzaren ikuspegi historiko bat planteatu edo genealogi antzerako zerbait. Bigarren puntua izango da aukeretaz eta arriskuetaz hitz egitea, batzuetaz, ez guztietaz, eta amaituko dut nire ustez zaintzaren utopia garatzeko begibistatik galdu ezin ditugun hainbat gako edo hainbat kontu mai gaineratzen. Gaur egun Euskal Herriko mugimendu feministan ardatz edo lan hildo nagusienetako bat zaintzarena dela esango nuke, kasik indarkeri matxistaren parez dagoena. Azken urteetan ikusgarritasun dexente hartu duen proposamena da, ikusi besterik ez dago martxoa 8ko grebaren kasua adibidez. Baina egia da ere gurean zaintzaren problematika aspaldidanik main gaineratu izan den kontua dela, ez? Eta hainbat talde feministek ja aurretiaz ere egin dutena. Agian ezagunena izango da 1983an Euskadiko Asamblea Feministak egiten duen kanpaina mugimendu antimilitaristan oinarrituz eta esaten duenean derrigorrezko familia zerbitzuari intsumizioa, ez? Aldarrikatzen duenean. Zaintza oso esparru emankorra da, sistema ekonomikoaren bestelako funtzionamendu bat biztaratzeko gakoak eman dizkigu, eta bertatik proposamen eraldatzaileak egiteko aukerak eman dizkigu, baina egia da ere oso adiera nazgarria suertatu zaigula askotan, prozesu edo adiera berdinarekin prozesu oso ezberdinak azaldu nahi izan ditugula, eta batzutan kontzeptu utxal bat bihurtzeko arriskutan egon garela edo egoten garela. Hau behin esan da, saiatuko naiz zaintzaren genealogia edo ibilbide historiko bat egiten, agian argigarria izan daitekelako zergaitik momentu honetan zaintzaz hitz egiten gauden, eta ez etxeko lanetaz, eta ez erreprodukzioaz, edo ez beste hainbat gauzetaz. Zaintzak esan dudan bezala, pentsamendu ekonomiko feministaren garapen badira, etxeko lanak lanetaz hitz egiten hasi ginen, erreprodukzioaz edo erreprodukzio lanetaz jardun genuen ondoren, eta orain zaintzaz hitz egiten dugu. Zaiatuko noiz hau oso modu simplean egiten, eta autore eta olako oso gauzasko sartu gabe. 1960-an markadan etxeko lanetaz, edo etxeko lanetan jarri genituen jopuntuan, eta etxeko lanetan kokatu genuen emakumeon zapalkuntzaren oinarri materialak. Oroar, momentu horretan etxeko lanak ulertzen genituen, oso modu simplean esan da, autokontsumora bideratutako ondasunen eta zerbitzuen ekoizpena moduan. Autokontsumora bideratutako ondasunen eta zerbitzuen ekoizpena moduan. Eta hor jakin nahi genuena zan, zergatik etxean eta merkatuan egiten genituen lanak antzekoak baziren, zergatik batzuk zuten errekonozimendu bat dirutan eta errekonozimendu bat eskubide sozialetan, eta zergaitik beste batzuk ez zuten errekonozimendu bera. 1980-an hasiko gara erreprodukzioa hitz egiten, eta ikuspegi sistemiko edo strukturalago bat landuko dugu, batez ere teoria marxistaren laguntzarekin, edo teoria marxista baliatuz. Hor hasiko gara ikusten sistema kapitalista batetan dagoela esfera produktibo bat, edo sistema kapitalistak behar duela esfera produktibo bat, hau da ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko sistema bat, espazio publikoari lotutakoa, eta bestetik behar duela ere erreprodukzio sistema bat, familiari, etxeari eta eremu pribatuari lotutakoa. Eta hor, hasi ginen azalatzen zan, erreproduktiboan gertatzen ziren gauzak ez zirela ikusten, eta eremu produktibora joatzen hasi zen lan indar guzti hori, ba ezela bapatean jaioten, ezela bapatean azten, eta hor lan dexente zegoela, ez? Jendarte kapitalistaren erreproduzitzeko gaitasuna bi dimentsio hauen arteko artikulazioan kokatu genuen, eta esan genuen hor bazegoela egiturazko harreman bat, bataren aitortzaren eta bestearen ikusezintasunaren artean. Eta hor hasi ginena galdetzen zen, edo salatzen, nori egiten zion mesede erreprodukzioaren dimentsio guzti hori eskutuan egotea. Kapitalistei egiten zien mesede, lan indarraren kostua merketzen zelako,
gizonei egiten ziren mesede, debaldeko lan esklabuarekin probesten zirelako, bueno, hor, eztabaida garrantzitsu batzuk eman ziren, eta Christine Delphik esan zuen moduan, ba, gure etxai nagusian hor zen identifikatzeari ba, ekin genian, edo beste bai, ekin genian. Eztabaida eta irakaspen hauetatik, 80-90 hamarkadan amaitzen dugu zaintzaz hitz egiten, zaintzalanetaz mintzatuko gara. Hain zuzen ere, orduan feministak hasi zirelako galdetzen, zertan ezberdintzen ziren merkatuan egiten genituen lanak eta etxean egiten genituen lanak. Pentsa hasieran 70-90 hamarkadan galdera bazen zergaitik zuten errekonozimendu bera, ez? Berdinak ziren lanak, orain hasiko gara galdetzen zertan ezberdintzen diren. Eta horrekin bizaratuko dira bi gauza. Batzuk esango dute etxeko lanek bazutela dimentsio edo ordaindu gabe egiten ziren etxeko lanek bazutela dimentsio emozional, afektibo, pertsonal bat, ordurarte materialetan bakarrik fijatzen ginen, eta etxeko lanetan bazegoela ere bestearen ongizatearekiko ardura bat. Eta hor, batzuk esango dute, bazegoela emakumean izatean zerbait bestekiko ardura sortzen duena, edo emakumeak sozializatuta zeudela, edo horrelakoak zirela, edo sozializatuta zeudela besteen ardura izateko. Eta ordundik balioan jarriko da eta aitortzan garrantzia handia jarriko da zaintza lanetan eta bestelako jendarte bat osatzeko ezinbesteko elementutzat hartzen hasiko gara. Uste dut genealogia hau egitea garrantzitsua dela, harrigarria izan daitekelako zergaitik momentu batetan amaitzen dugun zaintza lanetaz hitz egitera eta baita ere garrantzitsua delako zaintza lanak aitortzea, me ezin ditugulako beste gai batzuk, edo harinagotik lantzen egon garen beste gai batzuk bazterrean utzi ez. Eta uste dut berriro ere gatazkaren edo bereizkeriaren gaiak lehen lerrora ekartzeko modukoak direla, edo erreprodukzioa zitze egiten genunean, ba, izaera strukturalagoa, edo horrek eztabaida horiek ere presente izatea. Vale, zeri deitzen diogu gaur egun zaintzak. Gaur egun zaintzak lantzeko edo zaintzak ulertzeko bi modu nagusi egongo lirateke. Bata jardueretatik aztertzen badugu eta beste bat motivazioetatik ikertzen badugu. Nahiko definizio onartua izan leike ondokoa. Eguneroko ongizate eta regenerazio fisiko eta emozionala posible egiten duten jarduera multzo bat. Hau da, jardueretatik pentsatzen ditugu zaintzak, eta honek barnebilduko lituzke, ongizaterako baldintza materialak ziurtatzeko aleginak, gorputz eta emozioen gaineko arreta, zein askotariko gestio mentalak. Honek, definizionek edo zaintzaren ulermen honek, jada badauka bere gain eraldaketarako edo eraldaketan pentsatzeko gaitasun batzuk. Azteko, ongizatearen ideia kapitalista bat gainditzen du. Zaintzen definizio honekin esaten da ongizatea ez dela bere zaberaztasuna, ongizatea ez dela soldata bat izatea, ez dela kontsumo maila bat edukitzea, baizik eta ongizateak badaukala zerikusia ere afektuekin, desioarekin, denborarekin, harremanekin, estatusarekin, autonomiarekin. Bigarrenik, ekonomiaren fokoa aldatzen du, ez? Gaur egun bizitzaren sostengua hitz egiten dugunean, beti zaintza terminoetan hitz egiten dugu. Orain arte, edo momentu honera arte, egongo arazaten sistema kapitalista dituela bi esfera, produktiboa eta reproduktiboa, eta hemendik aurrera jasiko gara bizitzaren sostengua esaten hori dela ekonomia, ez? Ekonomia dela nola sostengatzen ditugun bizitzak. Eta hori bere horretan ere oso garrantzitsua da ekonomiaren adiera asko zabaltzen duelako, eta berriz ere ekonomiaren adierari izaera politiko bat ematen diolako. Neoklasikoen ikuspegitik ekonomia esango zen zerbait teknikoa, neutroa, ez, da orain hasi gara berriz ere, edo ikuspegi honek laguntzen du ere berriz ere ekonomiaren ikuspegi politiko bat lantzen. Eta agian zaintzek egin duten eraldaketa edo iruditeria berri baten
proposamen berri bat, izan alda zaurgarritasunarena eta interdependentziarena. Zaintzak badira eguneroko ongizatea edo erregenerazio fisiko eta emozionala posible egiten duten jarduera multzo bat, esaten ari garena da gorputzak zaurgarriak direla eta gure gorputzak zaindu egin behar direla. Eta esaten ari garena da bizitza ez dela bere horretan ematen, bizitza beti dela posibilitate bat, eta bizitza beraz zaindu egin behar dela, bizitzak bere limiteak dituela. Bueno, oso errez esan da dago, baina hori berez azten bagara pentsatzen eraldaketa terminetan, ere aitortza bat, aitortza handi bada, denon zaurgarritasunaren inguruan, denok zaurgarria gara, baina intentsitate ezberdinetan, baina denok gara zaurgarriak, hau ez da sektore espezifiko batzuen kontua, eta bizitza bera da, ez? Bizitza guztion bizitza bera da zaurgarria dena. Eta beraz, zaintza beti izan behar da interdependientea. Eta beraz, zaindu ere guztiok zaindu dezakegu. Denok ezin dugu berdin zaindu, denok ez ditugolako kapazitate berdinak, baina ideia honek apurtzen du guztizko autonomia eta dependentziaren figura horrekin, ez? Eta ekonomia neoklasikoan hain onartua dagoen autosufizientziaren sujetuarekin. Guzti horrekin apurtzen du, eta hasiko garen ulertzen da, bueno, pertsona guztiok badugu balio bat, zainduak ere zaintzen du modu batetan edo bestean, eta zaurgarritasuna printzipio ontologiko bat moduan mai gaineratu behar da. Baina ere gehiago, zaintza beti da interdependientea, baina esango duguna da ekonomia bera ere beti dala interdependientea. Kontua dela sistema kapitalista batetan interdependentzia esplotazioan kudeatzen dela, ez? Alde batetik pertsonak ez dugulako balio bera, eta bestetik ez delako onartzen guztiok zaurgarriak garela. Eta sistema kapitalista batetan zaurgarritasuna eta interdependentzia hori eskutatu egiten da eta aldala delegatu besteari pasa. Emakumetatik gizonetara, landaren mutik urbanora eta hegoaldetik iparraldera osatzen dira zaintza zirkuitu berriak. Zaintzak ulertzeko beste optika bat da, 80-90 markadan arakatzen azten garena, eta da motivazioetatik aztertzea. Ikuspegi hau oso polemikoa izango da, baina ematen dizkigu ere gako garrantzitsu batzu. Definizio orokor bat izan alda zaintza lanak direla zaintzeko helburuekin egiten diren jarduera multzoa, oso orokorra. Badago bat pizkat zehatzagoa, eta esaten dutena da, beste jendearekiko afektuengatik edo arduragatik egiten dena da. Eta ez berehalako kontraprestazio monetario baten esperoan egindakoa. Oso diskutigarria izan alda, ez, definizio hau, baina beregako interesgarri batzuk ere ematen ditu. Hasi ginenan pentsatzen zertan ezberdintzen ziren ordaindu gabeko lanak edo zaintza lan batzuk ez daudenak merkaturatuta, horrek hori baliatu genuen pentsatzeko bazirela bi dimentsio ezberdin, bat zaintzaren dimentsioa eta beste bat sistema kapitalista baten logika, ez? Da sistema kapitalista eta hor deskubritu duguna zan, sistema kapitalistaren logika zela akumulazioaren logika, ezena ezer berria, baina permititu gintuen beste optika batetik ikustea. Hau da, gauzak ez dira egiten norbaitek behar dituelako, edo behar izan batzuk asetzeko, noski behar izan batzuk asetzen direla ere, baina azken helburua irabazi monetario edo errentagarritasun bat da. Ekoiztu ditzazkegu jendeak behar dituen gauza eta zerbitzuak, baina soilik interesatzen zaizkigu errentagarriak diren heinean. Eta hor zer salatu genuen ikuspegi feminista batetik, sistema kapitalista batetan bizitza beti bitarteko bat baino ez dela izango. Eta hor, hasi ginen plazaratzen, bazegoela gure jendartean egiturazko gatazka bat izango zena bizitza ala kapitalarena. Hau da hor, bueno, adibideak ere asko jarri daitezke, ez? Baina ibai bat kutsatzea garbiagoa suertatzen bada, ibai bat garbi mantentzea baino, ba, argi dago
kapitalaren logikaren barruan ze bide hartuko dugun. Hau da, zaintzak albidetu digutena da ikustaraztea beharrezkoa dela eztabaida sozial eta kolektibo bat ematea erabakitzeko zes prozesuren baitan mugitu nahi dugun jendartea, edo mugituko gara bizitzaren logika batzutan, edo mugituko gara kapitalaren logika batzutan, eta honek albidetu digu ere badugula premia erabakitzeko denon artean zer den bizitza hon bat hemen eta orain Euskal Herrian. Ez, azkenean ematen ari da transformazio bat. Zaintzat, hasi baginen zaintzak eremu espezifiko bat moduan lantzen, amaituko dugu zaintzak sistema ekonomiko oso bat lantzeko optika moduan hartzen, ez? Eta horrek Euskal Herrian izan ditu eragin dexente. Eta oso entzutetsuak dira mugimendu feministatik kanpo ere, bizitza da hundiena dinamika, edo alternatiben herrian ere bizitzala kapitala kanpaina nola plazaratu zen, ez? Uste dut, bero jartzunak izaten ari dela. Bale, ze aukera eskaintzen dizkigu zaintzetatik beste iruditeria bat sortzerako orduan, ze aukera eskaintzen dizkigu. Ongizatearen bestelako adiera bat garatzea, batzuk aipatu ditut jada. Zaintzaren balioa aitortzea, eta hor besteak beste, zaintzaren balioa aitortzea edozein proiekturen biziraupenerako, horrek eraginak izan ditu adibidez, Euskal Herrian edo Euskal Herriko militantziaren inguruan eman diren hainbat hausnarketetan, ez? Ekonomiaren adiera zabaldu. Eta produkzioan barik, erreprodukzioan jarri indarra. Eta horrek, sistema kapitalista bat birsortzeko eta denbora mantentzeko duen gaitasunaren inguruan hausnartzea albidetu digu. Sistema kapitalistaren oinarri sexuatua biztaratzea albidetu digu ere, eta emakumeok eta gizonak daukagun posizio ezberdinari eta desorekari aurre egiteko, ba, tresna garrantzitsu bat izan da. Bizitza la kapitala gatazkari heldu, eta hor salatu gainerako instituzioek ze paper izan beharko luketen. Bizitzan kokatu dugu gatazka, eta hor politikaren mugak zabaltzea albidetu digu. Bilgunen esaten dugu, ez? Bizitza bihurtu dugula gure gudu zelaia, eta azken muturreraino eraman behar zala feminismotik aspaldian esaten ari garena, ez? Pertsonala dena politikoa dela, ez? Eta zaintzaren teoria guztionek hori permititu gaitu. Gatazka zabaldu dugula espazio intimoetatik, kolektiboetara eta hainbat dimentsio ezberdinetan. Honek aldi berean posibilitatu gaitu ere borroka bera demokratizatzera. Hau da, bizitzatik gatazka antolatzeak borroka bera demokratizatzera eraman gaitu guztiok sujeto politiko bihurtuz. Eta hor oso garrantzitsua izan da gure arteko desorekak identifikatzea eta izendatzea eta hortik eraikitzea. Eta hor ditugun eta gure arteko bereizkeriak sortako urgentziei ere heltzea. Zaintzen utopia batek ere aukerak ematen ditu adibidez merkatutik eratorriko ez den herritartasun bat garatzera edo bentzat zalantzan jartzera era enplegua izan behar den eskubidetara, herritartasunera izango dugun sarbide bakarra. Eta horrek interpelatzen du atzerritarren legeak eta interpelatzen ditu beste hainbat proposamen ere. Eta ematen duen beste aukeretako bat da ere eskubideen titular berri bat asmatu aldugula, ez? Esaten badugu pertsonak zaurgarria garela eta interdependientea garela, apurtzen dugu sujeto autonomoaren eta sujeto autosufizientaren ideiarekin, eta pentsatu aldugu, bueno, nola eskubidez hornitu alditugun gainerako harremanak. Adibidez hor, adiskidetasunaren aitortza instituzionala, ba, proposamen konkretu bat, ere izan leike ikuspegi honetan. Vale, ze arrisku izan ditzake zaintzan oinarritzeak gure aldarrikapenak.
Alde batetik uste dut askotan zaintza errekuperatzen dugula oso ikuspegi esentzialistetatik eta oso kontzeptu zabala da edo zabalegia da. Zaintza sari garenean badirudi ez daudela botere harremanik, badirudi kapitalismoa edo bizitza sari garenean kapitalismotik kanpoko leku bat eta sari garela, paraisu bat eta sari garela, eta zaintza kapitalismoan sortzen den zerbait da, orduan ez da nonbait eraldu behar garen leku hori. Eta hor, bilgune feministan ere egindako hausnarketa bat da, bizitzaren aldeko apustu erradikala egitea, ez dela letra larri zidatzitako bizitza hori aldarrikatzea, baizik eta bizitza duinen mugen inguruko posizio bat hartzea dela, ez? Hau da, ez diguzu abortatzeko eskubideak enduko, auzokide hori ez duzu etxetik aleratuko, hau da, aurkitu bar garela berriz ere eguneroko bizitzan eta eguneroko gauza arruntenetan egikaritu behar dugula bizitzaren aldeko aldarria, ez? Eta ez bizitzaren letra larriz aldarrikatzera mugatu. Zaintzaren beste arriskuetako bat da, batzutan oso ikuspegi urbano eta mendebaldekotik eraiki dugula, eta oso ikuspegi itxia izan dugula. Horrek arazo dexente sortu ditu, alde batetik, oso erraza egiten zaigu identifikatzea, janari egitea edo eta umeak zaintzea horrek zaintzalanak direla, baina ez zaigu argi gelditzen, Peruko nekazari batek hortua ereitea hori zaintza den edo ez den zaintza, ez? Osa, oso gure ikuspegitik lanutako zaintza diera da. Eta kontzentratu gara ere asko bizitza pertsonen bizitzetan, eta ez dugu hainbeste landu edo lantzeko daukagu gehiago bizitza bere orokortasunean, ez? Eta orduan ikuspegi ekologikoa barne bilduko duen adiera batera jo. Zaintzaren naturalizazioa ere kezkagarria izan daiteke, askotan zaintza hartu dugu kontzeptu natural eta historiko bat moduan, eta zaintza lanen antolamendu sozial hau, eta honek hartzen duen forma gaur egun, produktu historiko baten emaitza da. Eta da, jendarte kapitalista liberal baten formakuntzarekin sortzen dena. Horrek ez du esan nahi jendarte preindustrialetan lanak ez zutela genero markarik, baina beste era batetakoak ziren eta beste era batetakoak ziren eta ilustrazioarekin hartzen duen lanak hartzen duten antolamendua orduan indartzen da, ez? Orduan finak izan behar gara feminismotik ere gaur egungo zaintza lanak eta kapitalismoaren edo ibilbide historiko hauek gehiago fintzen. Zaintzak duen beste arazoetako bat da sentimentalizazioa. Argi dago zaintzek badutela dimentsio emozional bat, baina zaintza guztiak ez dute emozioetatik edaten. Eta dimentsio emozionala exageratzeak eta onditzeak ez digu mesede askorik egingo, nik uste batez ere emakumei. Oraindik badirudielako emakumeak pertsona edo izaki emozionalagoa garela eta pertsona emozionalagoa garen heinean prestatuagoa gaudela zaintzeko bestea. Horrek ez du esan nahi, historikoki zaintza lanetan egon izanagatik garatu ditugun hainbat ezagutza eta kapasitate ez direnik balorean jarri behar, baina ikuspegi kritiko batetik egin behar dugun zerbait da. Eta niri pertsonalki adibidez asko kezkatzen hauen kontua da Euskal Herrian apegoaren amatasunaren eta apegoaren kontuan nola lantzen dugun, zelako diskurtsoekin irtetzen garen kalera, ez? Eta hor, Nancy Shepherdek badauka etnografia oso eder bat Brasilen, negarri gabeko heriotzaren inguruan eta apegoaren gaia lantzen du eta salatzen digu behin eta berri zelako ikuspegi esentzialista batekin lantzen ari garen zaintza kontua. Eta sentimentalizazioa arrisku handi bat da eraman gaitzakelako pentsatzera zaintzarik onena dela sentimentuekin egiten dena, eta horrek bete-betean
oztopatuko zuen feminismotik egiten dugun zerbitzu publikoen aldeko aldarriarekin. Orduan, ere kontu zibiler gara diskurtso hoiekin. Eta amaitzeko arriskuetan, uste dut ere batzutan dikotomia faltsu edo batzuetan mugitzen garela, errealitatean ez daudela esfera produktiboa eta reproduktiboa olako garbi ez direla ematen, gaur egun zaintzak merkatuan daude, etxeetan daude, komunitatean daude, orduan hor finago hilatu beharko genuke. Eta honekin ja, praktikara aldatzaile baterako gakoak, azken puntuari emango diot hasiera. Uste dut zaintzen paradigma batek baduela bidea egiteko oraindik, eta uste dut neurri batean bere ambivalentziak posible egin duela eraldaketarako marko zabal bat bihurtzea, baina Mariluz Estebanek eta Isabel Otxoak dioten bezala, jakitun izan behar gara ere adiera honek dituen limiteetaz, eta nik esango nuke azalaratu ere egin behar ditugula. Forma, bai bere forma kulturalei dagokionez, ezin dezakegu pentsatu kultura guztietan zaintzak existitzen direnik edo zaintza moduan ulertzen diren zerbait dagoenik, eta ez da bere prozesu historikoari dagokionez. Eta hor, Mariluzek esaten du ez, edonola ere alternatiba hoberik ez edukitzeak ez du esan nahi darabilzkigun kategorien limiten jabe ez garela. Horren aurrean, mugimendu feministatik alternatiba ezberdinak eraiki ditugu, batzuk ambivalentzia horri eutxi diogu, beste batzuk positiboa den neurrian, beste batzuk kategoria berrien aldeko apustuari egiteakin diote, Mariluzek adibidez esaten du, pentsatu beharko genukela elkar babesteaz, babesareetaz, elkarrekikotasunaz, horrek ere ze beste aukera eskaintzen dizkigun. Badira ere, zaintzen adiera mugatu dutenak, eta hor adibidez, menpekotasunaren arretarako euskal sistema publikoaren aldeko plataformak zaintza erabiltzen du bakarrik autonomia galera handiak dauden kasuetan, eta orduan banaketak egiten dituzte. Eta badira ere azpikategoriak sortu dituztenak, zaintza familiarrak, zaintza profesionalak, baina horrek ere arrisku dexente izan ditzake. Nik uste dut zaintza paradigma eraldatzailea izaten nahi badugu, une oro gure metodo analitikoak eguneratzen egon behar garela testu ingurura. Eta hain zuzen ere, uste dut, gertatu diren bi prozesu oso garrantzitsuak direla, guk ere gure teoria eta gure proposamen politikoak berriztatzeko. Zaintzaren krisia sari naiz eta zaintzen kate globalez. Ze uste dut, bi prozesu hauek erakusten dizkigutela behintzat hiru gauza. Bat, ez dagoela ardura kolektibo bat bizitzaren zaintzaz arduratzen dena, eta jasaten ari garen austeritate politikek areagotu egingo dute ardura kolektibo ez hori, edo publiko ez hori. Bigarren irakaspena nire ustez da, lotura zuzena dagoela zaintzen eta bereizkeriaren artean, hau da, txartoen dagoenak gehien zaintzen du. Eta hirugarren puntua da, zaintzaren kudeaketan areagotzen ari direla batez ere jatorriaren araberako hierarkiak. Hori horrela, uste dut zaintza epeluzeko paradigma eraldatzaile bat izango bada, beti ere erdigunean bereizkeria kokatu behar dugula. Oso erakargarria izan daiteke esatea gure proiektuetan edo gure politiketan pertsonak daudela erdialdean, baina pertsona guztiok ez dugu balio bera, pertsonak tamalez bereizkeria prozesua jasatzen ditugu, eta uste dut erdigunean jarri behar duguna dela bereizkeria bera, eta indarra egin horreri. Eta behin eta berriz galetu gure buruari nork zaintzen duen eta zergaitik zaintzen duen, ez? Bezalan, utxik edo kontzeptu utxu batean geldituko gara. Eta beraz, zaintzeta zitzegitea, bereizkeria zitzegitea izan beharko litzatekela. Eta uste dut ja hori Euskal Herriko mugimendu feminista egiten ari dela, ez diot, ez gaudenik egiten, uste dut diskurs hori badagoela.
Horregatik parean dugun erronkari erantzuteko, uste dut zaintzen ikuspegi materialista bat beharko genukeela. Nancy Fraserrek aipatzen du badirla bibide, aitortzarena eta birbanaketarena. Esaten du mugimendu feministak biak dituela, aitortza eta birbanaketa, baina uste dut ere zaintzen aitortzarako modurik onena birbanatzea dela zuzenean. Martxan diren zaintzaren aitortza eta birbanaketa aldarrikapenak ikusita, erresidentziena adibidez edo greba bera, esango nuke mugimendu feministak jakin duela zaintzetatik marko politiko komun bat eraikitzen posizio ezberdinetan dagoen jendearekin. Izan erresidentziako langilea, izan enplegatzailea, izan zaindu baten familiarra, izan etxeko zaintzailea. Uste dut jakin dugula zaintzen antolamenduaren eraldaketa sakonaren aldeko marko komun bat sortzen. Bakoitza bere posiziotik. Inor instrumentalizatu gabe eta aliantza eta solidaridade berriak eraikitzen. Eta horretan borroken mailakatze antzutik borroken arteko elkarloturetara igarotzeko trebesia izan du mugimendu feministak. Eta uste dut horrekin, da honekin amaituko dut, desafiatu dugula, edo desafiatzen ikasi dugula, dugula klasearen kontzeptua bera. Eta hasi gaila planteatzen, gaur egun edozein eraldaketa emango bada, beti ere produkzioaren eta reprodukzioaren dimentsioak elkar lotuta izango duen eraldaketa bat izan behar dela, eta ez dimentsio batetan kokatutako eraldaketa bat. Eta honekin amaitzen. Bueno, eskerrik asko zuri. Interesgarria eta sakona eta hortxe, ez? Galderarik bueno, esan duzune hola pues, bai, esan duzune azken horretatik, zela ikusten duzuzuk azken bola dontan agertzen ari diren borroken artikulazioaren kontrako eta borroken hierarkien aldeko mezuak, jarrerak, batzuetan diversitatearen, ez dakite, bai, holan esan daiteke, diversitatearen adiera edo ulermen baten kontra jotzen ari dira, baina nik atzean ikusten dute azkenean borroka hierarkia horretan edo antagonismo hierarkia horretan bueno, lehengo zera batera bueltatzeko gogo handi bat eta zera hori da gizarte antagonismo eta dikotomietan argitasun bat eta ez konplexutasun bat nahi edo bueno, ari direla defendatzen edo lako zerbait. Azken horretatik, azken esan dituzun azken bi gauza horietatik hain zuzen, ikusten dudalako kontrako joera bat agertzen ari dela eta indartzen ari dela gero eta gehiago. Bai, niri pertsonalki asko kezkatzen naden gaia da, uste dut akusazio dexente egin zaizkiola feminismoari eta mugimendu feministari burgesiaren teoria bat izatea eta horrelako kontuak, baina bueno, niri asko kostatzen zait ulertzea ikuspegi hori, ze uste dut Euskal Herriko edo mugimendu feministari edo grebak antolatzen dituen pertsonei horlako akusazioak ezin direla ikusi. Ez dakit, nik ere nostalgia puntu bat ikusten dut, gauza dikotomikotara edo harrigarriagotara itzultzeko, ez dakit. Bai, baina kezkagarria bai, bada. Bai, uste dut ere Euskal Herriko mugimendu feministak oso ondo borroken arteko elkarrulturak oso abile izan dela lotzen eta protagonismoak eta lidergo kolektiboagoak lantzen. Eta hori beste badaude beste mugimendu batzuk hori egiten dutenak, baina uste dut mugimendu feministari hori aitortu behar zaiola. Atzaldeon, eskerrik asko. Zalantza asko sortu zat, batez ere guraso naizelako,
eta bueno, ba nere bizitza gure bizitza partikularrean hiru seme alaba dakagu, lehenengo alaba inoiz ez genuen pentsatu zen beharko genduen haurtzaindegire eruan edo ez edo eraman genduen eta egunero egunero neharrez lagatzen noan. Eta horrek ba bueno, ze pentsatu eman eta bueno, erabaki bat hartu nuen bizitzan etxean gelditzera. Ume horrek zaintzen. Niretzat oso aberasgarri izan da. Daka sensazio nolabait, ez dakit, ekonomia kapitalista hortara eraman mangeten gaitxula danak, eta beti ere danok behar dugu gure bizitza profesionala garatzea, baina gure bizitza profesionalari garatzeko beti soluzioa da ba, umeak nolabait eruatea, profesionalizatzea bere zaintza hori. Eta ez dakit inork pentsatzen doan ume horrengan edo nola ikusten duzu edo dakit esplikatu nahi zen edo zein da nere kezka. Bai, bai, ulertzen dut zure kezka zein dan, eh? Eta konpartitu aldot. Hala ere, uste dut hor dagoen arazoa dela ez dagoela ardura kolektibo bat danon zaintzaren inguruan, ez? Eta hor uste dut ba, bide asko jorratu behar direla. Bat da, ez, autor profesionalizazioa eta ez, gure jendartean dugun autorrealizazioaren bide horrek bat nola oztopatzen dituen ere bestelako zaintza posibilitate batzuk, baina ere ardura da ez daukagula egitura publiko sendo bat aurrak ondo egongo direnak, ez daukagula sare komunitario sendo batzuk, uste dut, zaintzaren irtenbideak dituela bide asko, ez dituela bide bakarra eta bide askotarikoak landu behar ditugula. Ez dakit erantzun dizun. Nik galdera bat baino da esan duzun gauza bati zerbait gehitzeko edo agian da nere kezka, ez? Da sentimentalismoari buruz hitz egin duzunean, ez? Aipatu duzuna izan da, bueno, ba hor galdu da, ez horren baitan galdu daitekeela ba zerbitzu publikoen aldeko aldarrikapena eta nire ustez ere galdu daiteke beste historia bat dela batutan sentimendu asko daudenean txantajea berehala jartzen dela martxan, ez? Eta orduan norbaitek asko maite zaituelako horrek ez du bermatzen ondo zainduko zaituenik ez da gutxiago ere, ez? Eta orduan beti ez badagoela ideia hori de ez dakit, ez? Afekto mota bat eta zaintza batera doazela eta bakigu zenbait plataformetatik ba justu aldarrikatzen ari dena dela kontrakoa, ez? Nahi ditugu pues laguntzaile pertsonal profesionalak bakigulako pues hoiekin izango ditugun harremanetan txantajeak ez duela lekurik izango, ez? Orduan, bueno, ba nik uste dut horren inguruan ere pentsatu behar dugula. Bakitzu pentsatu zula, baina neri sortzen zaidan galdera da zaintza, bizitzaren zaintza. Badaukagu erdian, edo, bueno, bai, erdian, esango nuke, zer dikero hor zalantzan jarri duzu, bueno, lana, kanpoko lana, ikustetzala, kanpoko lana, dan persona egiten gatxuena edo laguntzen diguna gere burua garatzen. Bueno, lanaren, kanpoko lan horren, beste alako antolaketa batek ordutegiak eta orduko burua. Ez luteke eragin handia izango zainketa horietan. Osea, horrez dago beste arlo bat pendiente daukaguna. Ez dakit nola planteatzen da hori. Enpleguaz, sabiz? Bai, enplegua eta enpleguaren karo sortzi buruko lana beharraldu izan. Eta emakumeentzako beharraldu izan. A ber, eta ze ordutegi, eta noren interesen arabera. Enpresarena edo eta beste helburu batzu. Hori da, ez? Beste logika batzuetan mugituko baginak edo beste prozesu batzuk lehenestuko bagenitu, zaintzaren utopia horrek eraldatu beharko luke sistema ekonomiko guztia, ez? Eta horrek
planteatu beharko genuke zenbat ordu egiten ditugun lan espera produktibo batetan, baina bai planteatu beharko genuke gure lan eremua bizigarriagoa bihurtzen eta zaintzarako espazioak sortzen lan eremuetan ere agian edo bueno, bai, mineraldaketa sakon bat sortu beharko. Bai, bai, ados nago, baina ez hori bakarren, nik uste dut bide askotan egin barreko aldaketala, baina bai guztiz ados. Nik uste dut daukan ona da bide horri asko egin daitezkela. Eta aukera asko ematen, marko hain zabale izateak ematen dituela ere alternatiba asko eraikitzeko aukera. Eta proposamen asko egiteko aukera bere baitan.